Sorkuntza bera da behar bat, eta ez koreografikoki bakarrik. Betidani gustatu izan zen marraztea, arte plastikoak sortzea. Nire helburua ikuskizun honetan zan pixkat konbokatzea ertzatik pasa diren ahalik eta dantzarik gehiena. Eta hemen egingo dut pixkat errepaso bat bezala hasieratik egindako obren zatitxoak berreskuratu. Ertza dator behar batetik. Nik ja ertza sortu nuenean neramatzan urte desente, beste konpainietan lanean. Tarte bat neukanean beti sortzen nuen zerbait. Sorkuntza beti hor egontan zerbait izan da. Eta formatu ezberdinetan atera dana. Azken finean da festa aitzaki bat elkarrekin biltzeko eta batez ere publikoari ere eskerrak emateko, ez? Gurekin kontatzeagatik, hor egoteagatik, 20 urte hauetan, bukatzen dut agurrarekin. Ez dakigudan ongietorri bat edo agur bat. Eta nik horrela sentitzen dut ere etapa hau, ez? 20 urteko etapa hau. Alde batetik, amaitu nahi dut egindakoarekin eta hitzaren esanai positiboanean gauza berriei ongi etorri emateko. Jarraituko dut sortzen, hori argi eta garbi daukat. Gorputzak uzten didan neurrian koreografiak sortzen ere bai. Eta baditut proiektuak ja datorren urtean martxan jartzeko, eta pixkat sentitzen dut beharra ona bueltatzeko. Estudiora sartu, zer egingo dudan jakin gabe, gorputzari utzi libre lanean eta imaginazioari ere bai, eta ateratzen danaren arabera sortu behar den estruktura hori.